Eta gaurkoan kirol kontuak izanen ditugu mintzagai, Pirineo aldera joanen gara, izan ere 30. Pirineoetako zeharkaldia eginen dute aurten, udan okertzen ez bali manez, eta antolatzaile batekin egoteko aukera dugu, Iban González, arratsaldean eta ongetorri Salvara. Arratsaldean. Bueno, urtengoa gainera ez da urte nola nahikoa, ez? 30. urte hurrena betetzen da, beraz Pirineoetako zeharkaldia ja badu ospea, arrakasta eta denetarik, ez, Iruñan. Bai, 30 urte hasi ginenetik, eta bueno, bagoaz aurrera eta ez da gutxi. Ikusten da arrakasta daukala urtez urte, pentsatut gora berak ere izanen zenituztela, ez? Bai, gora bera handiak izan dira eta asko aldatu da trabesia urte hauetan, baina, bueno, bintzat hori egoteak asko esaten du, ez? Agian laguntzen doa ibiez ez dakit, azkeneko urte hauetan mendi lasterketak eta mendia eta ari da geroz eta modan, ez, jartzen ari da, horrek laguntzen du edo? Ba, ez dakit zer esan. Lasterketak bai jarri direla moda, baina ez dakit horrek eragina duen gure jardueran edo. Bueno, dena hau zer desberdina da, ez? Ez dauka inolako zer ikusirik. Oso, bueno, nor zarete antolatzaileak, Anaitasuna Mendikirol elkartea? Anaitasuna Menditaldeak antolatzen du trabesia, eta bertan gabiltza 6 pertsona lanean, hor trabesia antolatzen. Eta beraz, zara horko gida bat. Bai, hori da. Eta ze ibiltzen zara, aste batean ibilbide bat egiten edo bat baino gehiago egiten duzu? Bueno, lana banatzen dugu beharren arabera. Bagotan gara aste bete, 2, 3 gehienez, eta joten gara txandakatzen gure artean ere bai. Oso ongi. Bueno, zergatik aukeratu ziren duela 30 urte Pirineoak? Bueno, alde batetik, etxeko mendiak direlako, gertu daudelako, eta beste alde batetik nik uste ere badagoela aldarrikapen mezu bat, ez? Pirineoak ez dute mendi oso altuak, baina badira oso basatiak ere bai. Eta orduan jendeak askotan ez ditu ezagutzen oso ongi. Orduan, bueno, antolatzen hasi ziren jende horiek bazuten maitasun berezia Pirineoekiko eta bueno, hor jarri ziren buru belarri. Alde ez ezaguna daude oraindik mendi hauetan? Bai, ez? Bai, ez ezagunak, erabat ez ezagunak ez, baina jende orokorrarentzat bai. Bai, agian gertuko mendietara, bueno, gertu ditugu Pirineoak, baina batzu behira famatuagoak, ez? Errexagoak, ez? Claro, hemengo jendea, Iruñeko jendea, Euskal Herriko jendeak ezagutzen du, Kandantxu, Plantikosa, leku hauek, gero mendi altuak ez, Aneto eta guzti horiek. Baina gero, hortaz aparte, handikia dagoen mendi multzo handi hortan, ez gara asko ibili eta ez dugu ongi ezagutzen. Baina zeharkaldi honetan, ez, pasatzen zarete lurralde askotatik, ez? Bai, Euskal Herrian hasten gara, Gipuzkoa, Nafarroa, Aragoa osoa zeharkatzen dugu, Katalunia ere bai, Andorran sartzen gara, Frantzietik pasatzen gara ere bai. Eta Gironara iristen zarete. Beraz, zeharkatzen duzue peninsula osoa, iaia. Pirineo guztia, bai, Kantabrintxasotik Mediterraneora. Oso honi. Bueno, aipatu diazun moduan, ibilbide desberdinak egiten dituzue, ez? Udan, izaten dira, zergatik hautatu dituzue aurten ibilbide horiek? Bueno, ibilbidea gutxi gora bera urtero berdina da. Azkenean, gu baditugu muga batzu eta limite batzu direla, akanpatzeko lekuak, aterpeak eta halakoak. Orduan, urtez urte paratzen gara askotan leku berdinetatik, eta da gu urte hauetan zehar lortu dugun bide berezi baten ondorio, ez? Joan gara bilatzen guretzako leku politenak, aukera izatekotan lo egiteko ere bai, baina hori normalean bidea berdina da. Eta beraz, uste lehen aipatu diazu 7 ibilbide, ez, dira osotan? Dira 7 asteko ibilbidea da, eta aste bakoitzean 6 egunetako mendi martxa egiten da. Eta zeintzuk dira ibilbide horiek, hola pixka bat gainetik? Bueno, lehenengo astean hasiko gara Hondarribitik eta joanen gara Orbaitzetaraino, bigarrena Kandantxura joaten gara, hirugarrena Kandantxurik joaten gara Barzaneraino, hurrengoan Iruñakoen astean joaten gara Barzanetik Artibesara, hortik zeharkatzen dugu Paias guztia Andorraraino, hurrengoa 6. astean iristen gara Gironako Pirinotara eta 7. azkenekoan egiten dugu azken txanpaia itsasoraino.
Oso ondo. Eta badago jendea animatzen dena normalean aste bat, ez? Egiten du jendeak. Bai, normalena da aste beteko ibilbidea egitea, baina badago jendea egiten duena 2-3 aste ere bai. Beraz, Gogoen arabera, bai. Eta errepikatzen dute? Bai, Bai. normalean badago jende multzo bat oso finkoa gurekin eta urtera etortzen dira. Bai. Oso ongi. Bueno, nola egituratzen dituzu hori? Aipatu duzu lehenengo aste bat egiten duzuela eta bata bestaren segidan, ez? Egiten dituzu 7 asteak. Horrela hasten... Antolakuntzak antolatzen dugu autobus bat igandero, Iruñatik Pirinotara joaten dena, orduan, aste bateko parteiak eramaten ditu Pirinotara, eta bertan jasotzen du astea amaitu dutena, eta tartzen dira Iruñera. Orduan, gero mendian eta gure antolakuntzak eramaten ditu traste handi guztiak, sakuak, maleta handiak eta jendea joaten da mendira, motxilarin batekin, bere eguneko gauzekin, eta... Beraz erosoagoa, ez? Oso, bai. Askaldatu da mendia, 30 urte hauetan zeharkaldia antolatzen duzuenetik. Bai. Lehenago ez zizkizueten bultoak eramaten, ez? Bai, hori izan da beti. Hori beti. Baina lehenengo 2 urteetan adibidez egiten zen, trabesia guztia. Bai langileak, bai partaideak. Baina, izan zen eromena bat, oso polita izango zen, baina azkeneko 7 asteko elkar bizitza ere saia da, ez? Claro. Orduan, Eta, mendia berez, basatiagoa zen, lasaiagoa, zebien horren beste jende, ez egoen horren ongi balizatu da, orain, pixka bat domestikatu egin da. Alde batetik hobetu egin da, beste alde batetik ez, bere gauza onak eta bere gauza txarra. Bai, berdina, bai. Nola ematen duzue hango egun bat? Zein da zuen egitaraua? Egitaraua sinplea da. Goizean goiz esnatu, gozalduan... Zer da goizean goiz? Segun ze etapa dugun aurretik, 6etan, 7etan, 7etan... Antolakuntza jartzen du gozaria, kafea, tostadak eta lakoa. Eta gozalduta gero abiatzen gara mendira, eta bera ematen dugu egun osoa. Egiten dugu egin beharreko ibilbidea. Normalean ibilbide luzeak dira, baina joaten gara oso ritmo mantsoan. Beraz, nik uste nahiko jarduera lasaia dela. Eta, normalean 5etarako, 6etarako iristen gara kanpalikura berriz, eta han, dutxa bat hartu errekan edo han bainatu, nonbait, arropa garbitu behar duenak, eta zerbeza batekin, afaldu arte itxoen. Bizitza sinplea da. Beraz, 12 ordu ez, 11 gutxo gara bere egunero... Mendian bai, berez ibiltzen, ez horren beste, igual 6-7 orduko ibilbide efektiboa dugu, baina ematen dugu eguna mendian, normalean. Hartzen dugu 11etako handi bat, bainatzen gara lakuetan, nahiko ongi. Jende ezagutzeko leku aproposa, ez? Bai. Jende asko joten da bakarrik, inor ezagutu gabe, eta gero egiten dituzte bere kuadrillatxoak, eta... 24 ordu gainera horre elkarrekin. Bai. Ikusten da jendeak errepikatzen duela, beraz giro ona izanen duzu, ez? Bai, nik uste dut giro oso alaia dela eta jendeak ongi paratzen duela. Oso ongi. Berrikuntzarik baduzue, aurtengo egizari begira? Aurten antolatu dugu trabesia berez 7 asteko trabesia, eta horrez gain antolatu ditugu San Ferminen aurreko astean 3 ibilbide zirkular, Ordesa, Kotilla eta Midiren inguruan, hori ibilbide zirkular hauek motzagoak dira, lau egunetakoak eta aterpe egiten direnak. Eta gero, trabesia eta gero, abuztuko azken astean beste 3 zirkular, bata Neubieleren inguruan, beste bat hemen Kakueta eta inguru hortan, eta azkenekoa Posatxa eta inguru hortako 3000 batzuk egiten. Baditu trabesia osoa eta gero beste 6 trabezi zirkular horiek. Oso ongi. Formakuntzarik edo egin behar da zeharkaldi hauetan egiteko? Parte hartzeko? Bai, parte hartzeko. Ez, bete esaten dugu, trabesia pixkat gogorra da, berez. Orduan, ohitura bat eskatzen du mendian ibiltzeko. Eta horrez gain, badira aste batzuk Pirineo zentralean, nahiko harritsuak direnak eta jendeak igual behar du pixka bat ohitura ingurune horietan mugitzeko. Igual asko biltzen dira hemen Aralar inguruan, baina gero joaten dira
hango arroketara eta ibiltzen dira pixka traketx, eta horren behintzat egun batzuk Pirinioetan pasatzea ongi dago. Baina, esperientzia izan behar da, ez? Horrelako abentura batean sartu ahal izateko. Ez, pentsa ez, denetarek ikusten dugu, jente oso aditua eta ere bai etortzen da jendea, igual lotura oso gutxi duena. Dena den hor lagunduta joaten zareten ez? Horrek erasko laguntzen du. Oso, noiz hasiko zarete, hau guztia? Esan bezala, trabesia zirkularrak hasiko ditugu uztailaren batean, eta trabesia berez hasiko da uztailaren 3an. Baina San Ferminetan egon gara mendian, eta hortik dena jarraian, 7 asteak jarraian, eta bukatzen dugu, trabesia bukatzen da uste dut 22an, edo abuztuaren 22an edo 23an, eta gero badugu beste aste txortan, beste zirkuito horiek egiteko aste hori. Izen emateak eta hori dena irekita dago, nun egin daiteke? Gu badugu web orri bat, La Travesía del Pirineo ditzen dena, eta hor dago informazio guztia, epea zabalik dago apuntatzeko, eta egin behar dena da, ingresua egin eta izen eman, besterik gabe. Taldeak zenbat pertsonakoak izaten dira normalean? 10, 12, 15 agian, baina taldeak txikiak dira normalean. Jende guzti hori ez, garraiatzea edo, aspaldi taldeak oso handiak ziren, baina orain asko txikiagoak dira, eta giroa ezberdina da. Askoz ere lasaiagoa eta harremanak egiteko politan ikusten. Bukatzeko Iruñeko udala gainera aurten diru laguntza batzuk eman behar dizkizue, beraz, ekonomia aldetik ez, pixkat larri dabilen norbaitentzat laguntza bat izan dugu, Iruñeko udaletxeak ematen dituen diru laguntza dira gazteentzako laguntza batzuk, 16 eta 30 urte bitarteko entzako. Eta, nik animatzen ditut gazte guztiak etortzera gurekin, zatik esperientzia oso polita da. Eta gainera, diru laguntzarakin nahiko merke ateratzen da. Beraz ez dago aitzakirik. Normalean ze jende mota gerturatzen da. Pentsatu denetarik izanen duzuela, baina adina aldetik? Adina aldetik etortzen da jende heldua, hori gure betiko parteia zen da neko heldua. Igual 50 urte, 55. Baina azkenik urteetan baina nabaritu dugula pixka bat gazteak ere animatzen hasi direla, eta gero eta emakumeak gehiago etortzen direla ere bai. Beraz. Primeran, Iban, mila esker, Xaloa Telebistan izatagatik, ongi izan eta disfrutatu. Eskerrik asko. Mila esker.